Mamutrok. Ni dena janiz lur izena eta dakagu zer beti. Nik mamutrok bat naiz eta dena jain zen usaina asko gustatzen zait. Niri harripuska deitzen didate. Eta niri harrikoskor. Txikia banez ere harripuskaren lagunik handiena naiz. Dena janiz utxika edo zuzen zait goxea uzaitzen. Bai, utxiko izu, baina lehenago janaria ekari. Pero nola handiz ekarri zu dagoeneko? Gari eta gari, janaria janaria ekari. Zure uzantxeragatik erozen gauza egingo nuke. Harripuska, hasi gintezen zu jaialdirako fritu bila. Ederki guazen ba fritu bila. Marrubi eta zagarra ez dira fritu kaskarra. Arana eta gerezia, hauxe da postre berezia. Nik izatea aminik dena janiz ere mazaitu. Janari gozo. Bai bakarra noanekat arrabatuko zaitu. Ea bai, aranak, zagarrak, eta marrubiak. Kakazarra, ebe kondoan azki ditu. Guazen barien bila. Hauxe daukera. Fritu guztiak eramatea zaitu dena janiz. Zer mamutrok, zer nazkia zuor. Zure gustokoak Dira, Bai, eta horretara ez. zer uzak goxeatu zen. Zarrakaiara. Azki, nekoa zu, usain, bai, zu, janaria ekari. Bai, gustora. Bedera ekarri da zu gehiago. Marrubi eta zagarra ez dira fritu kaskarra. Arana eta gerezia, hauxe da postre berezia. Aizu, non daude bildu ditugun fritua? Ez zenitu ez zu jango ezta? Nik nola jango nituen ba, zurekin egoita. Bai gauza raroa. Gehiagoren bila joatzeko, gutariko batek entzitu barko du hemen zaintzen. Nor geratuko da? Zu noski. Bai zera ez da pentsatu ere, zu geratu. Zu eta zu. Zeu eta zeu. Hemen da segundona duna. Hasi zu. Ni zergatik egin behar dut nik dena. Zu eta kikeo. Beno. Dona, gabena, zuntondoa, naitona, lepotik bera, kutxuna, atera da bila, kanbora, troglodita, tuntuna. Zuri tokatu zaizu, bai sorte txarra. Zu, kobazolo barmen gelditu behar duzu, eta nik fritu gehiago biltzera joango naiz. Hau pena handia geretu da. Barria gaur. Aizu, euria esitu eta nik ez du larrezko soinekorik. Tira da, ni joango naiz. Nik larrezko soinekoa dara mazteta. Hain besti dona eta dona, azkenean ni joateko. Zer ikatzeko da. Arrapatuko da.
hartzen.